Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz, oi jainko, fedea zaintzeko eta zu hobeto gurtzeko, Pio aita santua sortu zenuen zure elizan. Egizuaren otoitzari esker, fede biziz eta egiazko maitasunez beterik, eskuar dezagula zure misterioetan, zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zuregin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginetatik. Egun haietan apaiz nagusiak eta bere alderdikoek, saduzearrek, ezin eramanez beterik, apostoluak baitzeko agindu zuten, eta herriko kartzelan sartzeko. Baina jangoikoren engeruak gabez kartzelako ateak zabaldu eta atera egin zituen esanez. Zoazte jauretxera eta bizibide honen berri eman herriari. Hori entzun da, sartu ziren goizean goiz jauretxean eta erakusten hasi ziren. Hontan, iritsi zen apaiz nagusia bere alderdikoekin. Bildu zuen Israeldar agintarien batzarra nagusia eta bidali zituzten kartzelara, apostoluen bila. Joan ziren herriko mutilak, baina ez zituzten kartzelan arkitu, eta itzuli ziren berri hau emanez. Kartzela ondo itxia arkitu dugu. Atezaiak ere erne ateetan, baina irekitzean ez dugu inor arkitu barruan. Hau entzun da, jauretxeko zaintzaile burua eta apaiz nagusiak ezin sinistu zeuden nola zitekeen olakorik. Baina etorri zen bat esanez, kartzelan sartu zenituzten gizonak hor daude jauretxean, eta herriari erakusten ari dira. Joan zen jauretxeko zaintzaile burua herriko mutilekin, eta bat ere gogor egin gabe ekarri zituzten, herriak harrika emango zien beldurrez. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Jaunak entzun ninduen. Beren kadezadan handi oro jauna, nire ahotan beti haren gorespena. Gailendu bekit bihotza jaunarekin, oztu bite zapalak hori entzutearekin. Jauna zuekin, Jesu Kriston Evangelioa San Juanen liburutik. Aldi harta, Jesuseko dela esan zion Nikodemori. Hain maite izan baidu jangoikoak mundua, bere seme bakarra eman dio, ari sinisten dionik inor galdeztadin. Baizik betiko bizia izan dezan. Jangoikoak ez baitu bere semea mundua galtzera bidali, baizikaren bitartez mundua salba dadin. Ari sinisten dionak ez du auzirik izango. Sinisten ez dionarentzat berriz, erabakia dago auzia. Jangoikoaren seme bakarraren izenean sinistu ez duelako. Hontan dago auzia, etorri da argia lurrera. Eta gizakiek maiteago izan dute iluna argia baino, okerrak baiziren haien egiteak. Izan ere, gaizki egiten duenak, gorroto dio argiari, eta ez dator argitara. Bere egiteek salatuko duten beldurrez. Egia betetzen duena berriz argitara dator, haren egiteak ager daitezen, jangoikoak nahi bezala eginak baitira. Jaunak esana. Gaurkoan, Elizak San Pio bosgarrena ospatzen du. Aita santuetako bat. Egun hauetan, aita santua hil delarik eta konklabea datorren asteko delarik eta guzti hori erabat komunikabidetan ari dira Elizaren eta bere egituraren inguruko programak eta komentarioak eta elkarrizketak azken finean gauza
oso interesgarria baita, eta esan genezake historian zehar, elizak halako egitura eta halako zuzenbide oso konpletoa nolabait ere sortu duelako. Historia handia dago horren atzean, aita santuaren esan genezake instituzioaren atzean, San Pedroren gandik egia da aldaketa batzuk egondu direla, baina historian zehar gero eta modu esan genezake garbiagoan edo zuzenbidearen aldetik hobeki egituratutakoan nolabait ere hori dena aurrera eraman da. Eta gaurkoan ospatzen ari geran aita santua, San Pio Bosgarrena, 16. mendean bizitu izan zen. Eta bera dominikoa zen. Eta dominikoek edukitzen dute habito txuria. Orden erlijioso bakoitzak bere habito konkretu edukitzen du, eta frantziskotarrek marroi edukitzen duten bezala, eta halako kordoitxo bat zintzilik, edo beste ordena batzu bakoitzak bere kolorea bere dominikoena txuria izan du da beti. Guzmango Domingok fundatu zituenetik. Eta bere izan duzan aita santu, segura esko lehenengo Dominiko 16. mendean tokatu zitzaion, garai hartan Trentoko kontzilioa, garrantzia handia eduki izan zuen kontzilioa, izan duzan Trentokoa, protestanteen erreformaren ondoren nolabait ere erantzun bat emanez, protestantek egindako erreformari eta zismari, eta saiatuz, gauz batzutan arrazoi eduki zezaketen Luteroketa eta saiatuz ordenean jartzen Eliza, baina baita ere mantenduz Elizaren doktrina Luterok eta modu okerrean erakutsitako hori aurre eginez baita ere. Orduan saiatu zen Trentoko konzilio hortan eta tokatu zitzaion garaiura Pio Bosgarrenari. Baita ere, moment politikoki, aita santuak batez ere hartzaileak dira, baina baita ere ukitzen dute halako esan genezake esan nahi edo funtzio politikoa. Beti saiatu beharra daukate, bakea gizkidetzea, baina tokatu zitzaion oso momentu zaila. Hain zuzen ere, turkoek kasik ematen zuen Europa osoa konkistatu behar zutela. Bande batetik, turkoek Konstantinopla konkistatu eta kasik Bienaraino, kasik Austriaraino aiatu ziren, Balkanak eta guzti horiek okupatuz, beste Afrikako iparraldea ere bai, eta halako flota, barku oso potentea zeukaten turkoek, eta Mediterraneo osoa konkistatzeko arriskua bazegoen. Horregatik bere garaian izan duzen Lepantoko bataila. Bera aita santua zen, baino jakina kristauen alde, kristau koalizioaren alde egon zen. Eta Lepantoko bataila gertatu zen garaian, bera errosarioa esanez gelditu zen Vatikanoan, jakina garai hartan komunikabidek ez ziren gaur egungoak bezala, eta berak eskatzen zion Ama Birjinari laguntza. Bataila urriaren 7 izan zen, horregatik egun hortan errosarioko Ama Birjina ospatzen da, eta kristauek irabazi egin zieten turkoi. Horregatik, berak gero, ez zira momentu enteratu, behar dusego enteratu ziren, baina berak letania berri bat erantsi nahi izan zion Errosario Santuari. Kristauen laguntza, Auxilium Christianorum, hoxe berak erantzitakoa. Eta bera izan duzant honekin bukatuko dut, txuriz jantzi zen aurreneko aita santua. Ordura arte, hau da, 16. mendera arte, aita santuk ez ziren txuriz jazten ziren apezpiku modura. Garai hartan, apezpikuek eukitzen zituzten arropakin. Gaur egun, kardenalez jantzita joango balitz bezala. Baina, txuriz jantzi zen aurrekonekoa, bera izan duzen Dominikoa zelako. Eta bere habitua kontserbatu nahi izan duzuelako. Eta geroztik, nolabait horrek, halako bisualki edo estetikoki, halako indarra eukizuen bere presentzia horrek, geroztik aita santu guztik txuriz jazten direla. Hau da, bere ondorengo denak txuriz jantzi izan du dira. Eta gaur egun, inork ez du dudaik, aita santu berria, datorren astean edo egun gutxi barru
berriz ere izango dugu aita santu berri bat, eta badakigu, eta ja trajeak eta dena preste ukitzitue, taila ezberdinetakoak, segun zetankerakoa den ateratzen dena, eta txuriz jantziko da. Eta dena Pio bosgarrena izan duzen, gaur ospatzen ari geran aita santua, lehenengoa txuriz jantzi zena. Eskatzen diogu bere laguntza, bere bitartekaritza, eta oso bereziki aterako den aita santuaren alde egin dezala. Eta egin ditzagun gure eskariak. Eskatuko dugu, kardenalen alde, orain Erroman ari dira, kongregazioak eta ukitzen ari dira, eta aita santu berria aukeratu beharko duten kardenalentzako argitasuna, Espiritu Santuaren grazia eskatuko dugu, eskar ezaiogun jaunari. Eta pakea baita ere eskatuko dugu jaunari, benetako pakea eta justizia nagusi izan daitezen, eskar ezaiogun jaunari. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Hoi jainko, sakrifizio honetako harreman miragarriei esker, zure jainkotasun bakar eta gorenean parte izateko grazia ematen diguzu. Egizu sinesten dugun egia ekintzetan aitor dezagula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko ahal guztidun betireko horri. Goretxia zera bai, santuen batzarrean, eta haien merezimenduak saritzean, zure doaiak dituzu saritzen, jarraibide ematen diguzu haien bizitzan, parte haien batasunean, laguntza haien bidez, halakoen testigantzaz indarturik. Azkeneraino zuzen joka dezagun, zuk agindutako borrokan eta haiekin batean iritsi, zimenduko ez den koroi ederra. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, aingeru eta goiekin eta santuen batzar guztiarekin batean, etengabe kantatzen dizugu goratzarre hau. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu da santu ogiago hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau nire gorputza data zuentzat emango dena.
Era berean afalondoan kalizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzurako, eta apalki eskartzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, bizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukiz dakizkigu arren guk guztiok betiko bizia iritsi dezagun. Jainkoaren ama Maria Birjina doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskiden izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jangoiko aital guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, oste eta hiltza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildu gabe esan dezagun. Egin beti zure naia zeruan bezala lurrean ere. Nahi duzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, gure zure zorien hartzen diogu ezkero, eta ez zure taldean, baina atera gaitzazu ezetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea guzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoaren bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, Ona hemen jangoikoaren bildotsa ona munduko pekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren maira deitua. Jaunari ezantzia horien etxeratzeko, baina ezantzikak eta zendatuko ez. Oh
egin dezagun otoitz. Zaude beti jauna zure herriarekin eta zerutar misterioak ezagutarazi dizkiezuenei emaiezu, behen izate zarra duzirik jainkozko bizi berriaren erara bizitzea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, medika zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren bakean. We have